Kaixo, bere egunean Tolosatzen prozesuaren baitan herritarrek adostutako erronkari erantzunez, herritartasunerako lehenengo eskola irekia martxan jartzerakoaz, martxoaren 12an, Gipuzkoako lehenengo herritartasunerako eskola irekia. Herritarrek herriarentzat sortutako eskola, Tolosatzen eskola irekia. Eta ikasturteari merezi duen hasiera emateko, Virginia Imaz Kijera pailazo profesionalak umorea eta emozioak uztartuko dituen hitzaldia emango digu martxoaren 12an esan bezala Zerkauzian arratsaldeko 6:30. Hitzaldi honetaz gain, programazio zabalago bat antolatu dugu, tailer, formakuntza eta topaketaz osatuta. Batzutan plaza mugatuak dira eta horregatik komeni da aurrez izena ematea. Informazio osoagoa jaso ahal izateko edo eta izena emateko jar zaitezte gurekin harremanetan ondoko 3 kanalen bitartez. gobernantza@tolosa.eus helbide elektronikora idatziz, web orrian gobernantza estekan klikatuz edota 010 telefonara hotz eginez. Ez galdu aukera, Tolosa herri hezitzaile, ireki eta jakintsuago bat sortzerakoaz eta horretarako martxan jarriko dugu herritartasunerako eskola irekia, Tolosatzen eskola irekia. Eta zu bertan parte hartzera eta beraren partaide izatera gonbidatuta zaude. Ongi etorri.